Yo te digo 1, 2, 3 y tú me dices ya. Vale. Cuando yo te digo, yo estoy con 1, 2, 3, y cuando tú me digas ya, yo doy paso. Por cierto, la partida de la cita. Cámara fijada. Avisado, Jonan? Ya estás preparado, vale. Venga, 1, 2, 3, dime ya y vete. Atención, ongietorriak landareko errolbi zelaira. Gaur jokatzen da, Ohorezko Ligako 10. jardunaldia. Gaur daukagu gure artean, Gipuzkoar derbia nagusia, Ordizi eta Hernani. Hona hemen bi taldeen 15-koak. Ordizin aldetik, Ortiz, Lario, Talli, Álvarez de Urrate, Barandiarán, Tudela, Ayestarán, Aldanando, Aizurua, Rost, Aizpun, O'Donnell, García, Asier Korta eta Iker Korta. Ordezkoen aurkian, Aragón, Alberdi, Pérez, Tellería, Zamacoa, Suso, Fajardo eta Oyer Goya. Txalo bat Ordizien alde. Orain hemen, gure taldearen 15-koa, Hernani Klub Merkater aldetik. Pasa da, Jon Inxausti, bi Ugaiz Oteño, 3 Eneko Noriega, 4 Eki Aramburu, 5 Beñat Iradi, 6 Ander Gutiérrez, 7 Mikel Pérez, 8 Jon Ochoto, 9 Joaquín Collado, 10 Ander Arrechea, 11 Iñaki Leonez, 12 Pello Pérez, 13 Jonander Puertas, 14 Joaquín Esnal eta 15 Oyer Garmendia. Ordezkoen aurkian 16 Iker Fuentes, 17 Xavier Garmendia, 18 Lander Meopa, 19 Arkaitz Otaño, 20 Iñaki Ochotorena, 21 Jon Zumalabe, 22 Aitor Lucas, 21 Joaquín Uztulun. Txalo bat, Hernani Nedande. Jarri ja, Eta bakizuren bezala, kanpoko ekipoa errespetatu, epailea berdin errespetatu, Mirat jauna daukagu epailanetan eta etxeko taldea animatu. Hau Hernani. Kaixo arratsaldeon Landaretik, Hernaniko Landare Rugby zelaitik, naiz eta astean zehar behar bada eskatu eta zegoen Ordizia jokatzea gorko partidoa, hain zuzen ere Espainiako ohorezko mailako 10. jardunaldiko partida, eta hauxe izango da lehen itzuliko azken aurrekoa. Zelaira bi taldeak
Ordizia kamiseta beltzez eta galtza gorriz, eta Hernani kamiseta elastiko berde txuriz eta galtza gorri txuriz. Lehenik eta partida hasi aurretik esan dezagun Ordiziaren 15koa, hau izango dela Agustin Ortiz, Iñaki Hilario eta Josua Gari lehen lerroan, Asier Alvarez eta Jon Barandieran bigarren lerroan, Juan Tudela, Pablo Aiestaran eta Imanol Aldanondo hirugarren lerroan, Mikel Aizpura izango da 9 zenbaki eramango duna, joko zabaltzaileak Enrik Cristian eta atzeko lerro osatzeko, Daniel Aizpun, Benjamin O'Donnell, Unai Gartzia, Asier Korta eta Iker Korta. Eta ordezkoak, Unai Aragon, Ander Alberdi, Jaun Perez, Imanol Telleria, Kepa Zamakola, Iñaki Suso, Xavier Fajardo eta Oier Goia. Horrentxe bertan hasi da partida, Ordiziak egindu astapeneko sakea zelai erditik, eta esan dezagun Hernanikoen 15koan, lehen lerroan Jone Izauste Intxeta, Ugaitz Otaino eta Eneko Noriega, bigarren lerroan Eki Aranburu, Beñat Iradi, 45 zenbakiarekin, Hernani Konterazoan da, Jono Txotorena Baiolarekin, eta Ordiziaren 21ko lerroan uzartze irekia eragin dugu Jono Txotorrenak, eta baita baloiaz jabetu Hernaniarrak, eren ezkerre galean errekaldetik ari dira jokatzen, uzartze irekia usatuko dute, eta berriro eskuinaldera eskura jokatu, jokaldia prestatuta, berriro aurrenarien arteko talka, eta baloia galdu dute Hernaniarrek, Ordiziaren zelaira atera baita, Euskalo baten bateke zango joko zuen, nahi gabe, eta orain Ordizia da erasoan. Hemen Armaileko alduko marratik, eta fasean galdu egin dute Ordiziarrek. Ari nintzen zuen kontatzen 15koa, esan dugu 5 zenbakirekin Beñat Iradi, 3. lerroan 6rekin Ander Gutierrez, 7rekin eskuine galean Mikel Perez, 8rekin Giltza, Jono Txotorena, beraz astapenetik ari da gaur Jono Txotorena, 9 zenbakirekin ohikoa Matin Collado, 10 zenbakirekin gaur Berritasuna, Ander Larretxea, erdietan, lehen erdia Iñaki Egala barkatu, ezkerre Egala, 11 zenbakirekin Iñaki Leonet, Pello Perez eta Jonander Puertas, bi gazte erdi postuetan, lehenengo erdi eta bigarrena, Jokin Esnal eskuin Egala malaurekin, eta gibelean 15 zenbakirekin Oier Garmendia. Ordezkoak Iker Fuentes, Xabi Garmendia Xabo, Lander Meaza, Arkaitz Otaino, Iñaki Otxotorena, Jon Zumalabe, Aitor Lukas eta Jon Uzkudun. Eta esan dezagun, epailea, Alfonso Mirat izango dela edo dela. Jokoa berriro lehen zegoen lekuan. Bultza egiteko eragiten dio ikusleak. Berriro lehen esan dudan bezala eskuin Egalean, Armailetik hasita. Ezkerrera zabaldu dute Hernaniarrek, beti ere, lehen esan dudan bezala, 20 metroko jakina, Ordiziaren 20 metroko lerro horren parean, Matin Collado eskuinera zabaldu du, Ander Larretxeak barrura nahi zuen, baina Ugaitz Otaino hori aitzina erori zaio. Aurrera erori zaio, eta beraz uztartze bildua, geldoa, Ordiziaren alde. Lehen esan dugu, astean zehar kolokan egon dela hemen jokatzea ala ez, badakizue uholdek izan zirela aurreko astean, baina biztan da, alde batetik eguraldiak desente lagundu delako, pitin bat lehortzen, eta lana egin ahal izateko baimendu egin du eguraldiak, beraz ez da beti txarra eguraldia, eta astean zehar bertako jokalari, entrenatzaile, laguntzaile, herritar batzuk ere, lan biziki egin dute, denek zelai hau gaur dagoen bezala egon zedin, biztan da, hainbeste ura jasan ondoren, lehorrez dago, zelai erdiko eta batez ere ibai aldetik badago esparru bat oso bigundagona, lokaz pikin bat ere bado, baina gainerakoan kenduta errekaldeko 5-6 metroko esango genuke esparrua, zelai erdian jokatzeko moduan da, bigun gainera beraz,
erorita bintzat, ez du inor minik hartuko. Eta armailan aldetik ere, zatitxo batzuk badaude pixkate bigun, baina pantailan ikusiko duzuen bezala, belarra bada, eta belarra ikusten den biterten horrek adieraziko digu jokatzeko moduan dagoela. Hau baino zelai kaskarragotan segurazki gaur lanean ari diren jokatzen ari jokalari asko jokatu izango dute. Ez bakarrik hemen Euskal Herrian, baita kanpoan ere, lehen aipatu dite jokalari batek, Madrilgo Gobendasen ere izugarrizko lokatzak pilatzen direla, beraz gaur ez dut uste inor kexatze egongo denik, gaurko partidua jokua eten da, 5. minutua betetzear dela, jokua eten da, Ordiziako jokalari bat min hartuta zegoen, eta bien bitartean esango dizugu, gaurko partidori lehen itzuliko, lehen esan dudan bezala azken aurrekoa izango dela, 10. jardunaldikoa, eta ondoren Erranik, datorren igandean Cisnerosen kontra jokatuko du, La Rozasen Madrilen, igande guardian, 12 orden gutxitan, eta ja, bigarren itzuli hasiko dela, aurtengo, abenduaren 19an, eta justu Erranik, Gernika jokatu beharko du, gogoratuko duzue, Gernikaren kontra jokatu zela demoraldiko ligako lehen partida hemen Erranin, eta Erranik irabazi egin zuen Gernikari, eta harren ostean, beste 2 partida irabazi ditu Erranik, baina orokorrean 3 partida galduta, sailkapenaren erdiadetik bera dago, zigor kolpea hor 22 metro eta 10 metroko lerroien artean, uztartze bilduan, Ordiziarrek zigor kolpea egin dute, eta aukera aparta izango du, naiz eta gaur Igor Genua ez den ostikari izango, Ander Larretxea saiatuko da, Hagen aurrez aurre dauka, baina urruntxa mar, hori bai, 40 metro, 35 metrora izango du Ander Larretxearen aukera, lehenengo 3 puntuak marka goliratzeko Hernaniren alde jakina. Esan dugu Igor Genuak ez duela jokatzen gaur, horra da bil, demoraldi osoan, Espainiako selezioarekin delako, 7 selezioarekin, 7 errubian ari dira, eta lehen 3 puntuak Hernanirentzat Ander Larretxearen zigor kolpe gauzatzeagatik. Beraz, 7 minutu eskaz betetzen direla, 3 eta 8 Hernani aitzinetik Ander Larretxearen lehen esan dizugu, Ander Larretxea ez da izaten ohiko hasiera-hasieratik, baina gaur bai, kontuan hartuta Igor Genua ez duela jokatzerik, Ander Larretxeari eman diote Jon Iraola, Jon Insaustik eta Patri Polidorik, ardura Ander Larretxeari, eta momentuz, bintzat, lehen 3 puntu eperak gauzatu ditu. Ordiziak lehen aldaketa egin du, hain justu ere, Imanol Aldanondo atera da kanpora. Ez du ikusi zein zairatu den, baina Imanol Aldanondo kanpo atera da. Okerez bagaude, 16 zenbakia ere lehen astapenetik aritu da, beraz, gero ikusiko du, Oiak Armendia jaso du baloi 20 metroko lerroan, Errani erasoan, Jon Otxotorrena, baloia jabe eta ongi eutsita. Uztatzierik Matin Collado ezkerrega galera. Ander Goikotxeari eman dio, Ander Goikotxea ez, eta ezkerralde jarraitu dute jokatzen, Iñaki Launete baloia jaso du, ezkerre galean, ezkerreko marran, eta ez da atera kanpora, beraz, uztartze direkien Matin Collado suinera sartu, Ander Larretxea sartu da, zelai erdien daude errekaldetik, eta orain aurrelari joko ikusiko dugu. Berriro baloi irabazi, ongi garbi, eta Matin Colladok ezkerrera, markagailuaren parean dira jokalariak, zelaiaren erdian. Jarraitzen du Erranik baloiaren jabe izaten. Hemen ikuslea zaleak pentsatu du aldamenetik sartu dela Ordiziako, baina justo Hernaniren kontra adierazi du zigor kolpea. Lehen Ander Gutierrez esan dizuegu, sartu dela, eta ohiko jokalaria
da Ander Gutierrez hirugarren lerro horren osaketan. Gaur Jon Otxotorrenarekin eta Mikel Perezekin. Atzen bikaina hartu du Iñaki Leonetek Goitikako baloia eta horre egon ziteken joku desleiala, baina zango zorrundu dut Hernanik eta zelai ardiraino eta baita pasatu ere. Oiar Garmendiaren zangoka da, oso urrun jaurtiz eta metro ugari irabazita, 10 minutu berandu ailegatu denak eta gure streamingen bidezko irudietan 10 minutua orentxe Laster beteko da, ordiziak diardu eskuko jokoan, baloian jabetza beraiena da momentuz, Hernaniren 10 metroko lerroan eta eskura jokatuz. Hor Unai Gartziak hartu du baloia, Aletia eragin du, eta Erne egon dira Hernaniarra defentsan. Burruka txiki bat, golaien artean, baina partidaren hasiera da. Oso ondo Jon Intxeta eta Ugaitz Otaño, defentsa lanetan biak alabiak, jokalari indartsua ez delako Gari Darley. 10 metroko lerroan eta Hernanik hartu du baloia. Jokin Esnal baloiarekin, eskuin egalean. Bale hori eutxi dionki, Oier Garmendiak hartu du baloia. Eta hor borruka latza dute. Aurrelariek Hernanirentzat baloia hori garbi. Jon Insausti Intxeta baloia jaso du. Uzaze irekia eta ezkerera zabaldu Mikel Perez egoenan, baina ez du asmatu pasean, hala ere zigor golpea zen. Epaileak adierazi zeukan Hernaniren aldeko zigor kolpea eta horregatik naiz da horren baloia galdu Mikel Perezen pasetxarrekin. Zigor kolpea Hernaniren alde eta baita alboko sakea urrun bota du Ander Larretxeak. Eta hain justu Ordiziaren 22 metroko lerro, baina oraindik zeo lerrotik 15 metrora. Oso ostika da tinkoa izan da Ander Larretxearena. Eta gainera orain Hernaniren alde izango da eskase edo alboko sakea. Ohartuko zineten, Ordiziaren 15koan berriro ere pixkanaka eta lehen Ordiziko taldekide batekin edo hango arduran batekin hitz egiten, berriro nahi dutela oinarrizko jokalariekin bertan sortu eta hasi diren jokalariekin gehixeago lan egitea eta gaur 15koan ikusiko zenuten atzerriko jokalari gutxiago dagoela eta hori eskatzeko da denentzat. Ugaitz Otañok ederkia du baloia eskasetik, Mikel Perezek goian hartu du eta orain Uzartzelaxoan ensegu lerrotik 5 metrora eta Matin Kolladok ireki du ezkerrera eskuko jokoan, ze jokaldi Pello Perezek eta zuloa egin du eta partidako lehen ensegua Hernanirentzat okerezpa daude Jonandez Puertas izan da eta hain justu 13 minutuan Hernaniren lehen ensegua 8-0 Jonander Puertasen enseguarekin. Baloia garbi irabazitu Hernaniarek eta ezkerre galerantz abiarazi du Matin Collado baloia, azkenean Jonanderrek zuloa ireki du eta hainbeste lan egiten den, entrenamentutan hainbeste lan egiten den ateen ariketa edo, zuloa bilatzeko, ederki bilatu du zuloa Lasartearrak eta 8-0 beraz markagailuan Jonander Puertasen enseguarekin. Eta orain jaurtiketan Ander Larretxea prest agitaratzeko eta alba du behitzat 10 bultz aurreratzeko Hernani. Jaurtik da ona da, baina ez da agen artetik pasa. Hortaz, Jonander Puertasen ensaioarekin 8-0 Hernani aurretik 14 minutu betetzear direla. Momentuz agintea Hernanik hartu du, gehiagoari da
kontrarioa bere zelaian sartzen, Ordizia bere zelaian, eta ondorioz, markagailu hori aski egokia, baloia goitikakoa Oier Garmendiak eta urrundu egin du, hala ere, bikain hartu du, ezker galean, Henry Christian Rustek jaso du, eta orain, eskuinera aldea zabaldu ondoren, defentseko ostika da Ordiziarrek, eta zelai erditik 10 metroko esparruan ari dira jokatzen, errekaldetik, Urumea ibai aldetik, Uzartze irekia, ezkerrera zabaldu, eskura jokatzera baki dute, Ordiziarrek, eta hain justu, oso tinko sartu da Joan Tudela, 23 pase ederra 12 jaso duena, Benjamin O'Donnellek, eta ensegua Ordiziak. Partidako lehen ensegua, defensan zuloak uste dugu erraxamar utzi dituztela Erraniarrek, baina atea ireki du Benjamin O'Donnellek, eta partidako lehen ensegu Ordiziarren alde. 8 eta 5. Jokalari sendoa, jokalari mardula, Ordiziarren lehen erdia, esan dizuegun bezala, zenbakia nahiko aldatuta dauzkate, baina Benjamin O'Donnellek bizi-bizi egin du Ordiziarrentzat lehen segua. Orain aukera dauka agetaratzeko, beste 2 puntu lortzeko, Henry Christian Rustek. Erresa dauka, baina kanpora atera du, aski erresa zeukan Rust atzerritarrak, eta ondorio zola geratuko da markagailua, 8 eta 5, 15 garren minutuan, eginiko zeia 16 dira, 8 eta 5. Hemen, badakizue, armaio honetan, zale asko dago, bakoitza bere txera jotzen du, eta Ordiziar zale batek irekiten epaileari edo marrazainari esateko aldamenetik sartzen ari direla Hernaniko jokalaria. Bi bitartean, eskura jokoan Ordizi, zangoz ostikatu dute urruntzeko, Oier Garmendiak ez du hartu hasiera dute, baina atzera hori zaionez jokatzeko aukera dauka. Eta hain justu, baloia bikaina hartu du hemen ezkerregalean, ezkerregalak Iker Kortak, etxeko jokalariak, eta eskura jokatzea erabaki dute, hain justu ere lehen baloia bikain hartu Unai Gartziak, ezkerrera berriro, Oier Garmendia moztu du, baina atzera joan zaio, beraz ez da. Eta hor zigor kolpea dirazi dio, Ordiziako jokalariari, Oier Goiari, izan ere, baloia etxolarik Oier Garmendiak trabatu egin du, moztu egin du Oier Garmendiaren korrikaldia, eta ondorioz zigor kolpea Ordiziaren kontra, eta ez da txarra agetaratzeko, 22 metroko lerrotik 10 metroko lerroina horren erdialdean, eta eskuinegalean, armailetatik hurbilen Anderlar Etxasarrei saiatuko da, alde pitin bat onditzen, lortu ezkero behintzat, 11 eta 5 markagailuratuko luke, baina hori beti baldintzako esaldia dira, baldintzazkoak. Eta ikus dezagun Anderlar Etxapres, eguzki aurrez aurre jotzen du bere aurpegian, ez da erresa izaten horrela botatzea, jaurtitza baina, ikusten duzu ze isiltasuna sortu den landaren, eta gauzatu du Ander Larretxeak, 11 eta 5 Hernani aurretik, partidaren 18. minutuan. Beraz, Larretxea orain arte dena jaurtiteko guztia asmatzen ari da, zigor kolpe hau hain zuzen ere, eta orain erdiko sakea Ordiziaren alde, ongi jasotzen dute Hernaniarrek, goitikako baloi hori. Eskatua zeukan Hernaniarrek, baina nonbait aurrera erori zaio, Hernaniko aurrelariei, eta ondorioz,
lehen aipatu dugun hasieran aipatu dugun Alfonso Mirat epaileak uztartze geldoa adierazi du Ordiziaren alde. Pres baloia irabazi eta jasotzeko Henry Christian Rust, lehen joko zabaltzailea, Ordiziaren joko zabaltzailea, lehen enseio egin duen jokalaria. Enseio egin duen jokalaria ez, lehen baloia hain garbi hartu duen jokalaria, izan ere Ordiziaren momentuz egindako enseio bakarra Benjamin O'Donnellek egin du. Eta gaur, pixkanaka, zelaiaren biguntasunagatik, kosta egingo zaie jokalaria izutik ere irautea, uztartzea sarritan berdeguneratuko da segurazki, baina hori du zelai naturalenan jokatzeak eta zorionez, Hernanik esparru zabala du, errubian aritzeko bi zelai eta gainera beste leku batzuk ere libre entrenatzeko eta agen atzetik eta Baien Colladok iaia baloia lapurtu di Ordiziarrei eta zigor kolpea gainera Ordiziarren kontra. Uztartze bildu horretan Matin beti bezain Erne eta Biurri, Matin Colladok aritu da, berala oztopatu du baloiaren irekiera eta gainera epaileak Hernaniren aldeko zigor kolpea adierazi du. Alfonso Miratek eta Ander Larretxek urrundu egin du baloia, zelai erditik eta zelai erdian esango genuke. Zelai erdian, markagailuaren aldetik, erreka aldetik, hainbesteko nahasmena sortu duen errekak, Urumearen aldetik, jakina, errekak ez dauka inolako errurik, eta hori argi utzi nahi du, natura bere ezak egiten ditu, gure arazo izango da, gure kulpa izango da, zelaiak errekaren norbidean egitea, euria egitea oso ona da, baina tarte gasarretu egiten da Urumea eta holako nahasmenak sortzen ditu. Baina errua esan bezala gizakia dauka, batzuk edo bestek, ez dakigu. Eta zorionez, hala ere, gaur aste honetan egin duen eguzkiarekin lehortu da neurri hain handi batean zelaia eta orain jokatzeko moduan da. Zelai erditik, Mikel Perez jaso du lehen albokoa, baina zigor kolpea adierazi du Ordiziaren kontra eta orain Ander Larretxeak pixka gehiago hurbildu duen segulerrutik baloia berriro, eskasa edo alboko sakea, baina orain ja Ordiziaren 20 metroko lerroaren kasi parean esango genuke eta Ugaitz Otaino prest alboko sakea edo eskasa ateratzeko. Ea zer jokaldi duten prestatua lerrokatze horretan, denak jauzi egiten eta orain hasiera baten galdu dute Hernaniarrek, baina albokoaren atzealdean bereganatu dute baloia zuri gorri berdeek, alegia Hernanik. Uztartze irekia egin dute, baina azkenean baloia aurrera hori zai Hernaniarrei eta ondorioz 22. minutuan eta nahiko hurbil egon arren ensegulerrutik Hernaniarrek baloia galdu dute eta 20 metroko lerroan, Ordiziaren 20 metroko lerroan aterako du Ordiziak uztartze bildu hori. Ez dago aurten behintzat, naiz eta 10 behatzi jarduan jokatu didanik, ez dago alde handiri bi taldeen artean. Esan genezake, Euskal taldea nahiko parean dihardutela. Jakina Hernanik 3 galdu ditu, Ordiziek bat gutxiago, eta gero hor dira Getxo eta Getxo Hernaniren parean eta Gernika. Aurten laurak momentuz behintzat, lehen itzuli honetan nahiko hurbil elkarrengandik, Euskal taldeak. Esan dezagun, gaurko 15koari gainbegiratu eman ondoren, lehen azkeneko partidua hemen Landaren jokatu zen partidua Sanboiararen kontra, gu ez ginen ohartu, baina hastapeneko 10 minututan Tony Jones lesionatu zen, min hartu zuen eta luzarorako izango du. Ingelesak, beraz, utxune handi xamarra. Hernaniarrentzat Ordizia tinko bultzatu du eta baita biratu ere uztartze geldo hori. Ikusten zeinen alde egiten duen baloiak, oso nahastua da ireki hori, defentsan Hernaniarrak, zangoz Ordiziak, Hernanikiko zelai erdiraino, markagailuaren parean eta Iñaki Leonetek hartu duen arren,
hain zuzen ere, 20 metro lerrotik kanpo zegoenez eta ez duenez ostikatu, kanpoan potea egin, ostikatu den lekutik, eta horrek esan nahi du, Ugaitzotainok 20 metroko lerroaren gainean, kasik aterako duela, jarriko duela baloia jokoan. Jokaldia da, entrenamentuan prestatu jokaldia, hasiera baten eskukatu dute, Hernaniarrek baita azkenean jabetu ere, Larretxeak bere ganatu du, Anderrek, baloia eta uzartze ireki eragin du, orain ezkerra jokatzea erabaki dute horrelariekin, baina defentsa tinko egiten ari da Ordizia han behintzat, ezkerraldeko alboko marraren, Matinkoia desunina zabaldu du, Pello Perezek baloia jaso, saiatu da metro batzuk egiten, baina defentsa aparte egin du Ordiziak, hala ere kontua zen baloiari euste Hernani garri lortu du, Matinkoia zankoko erasoan, eta Ordiziarrek kontraerasoa ingo dute eskura, 3 dira, 3 baten kontra, eta hemen ezkerregalean, tribunaren armailen albokoan, ederki blokatu dute Unai Garzia, Jokin Eslan, Pello Perez, oso ondo defensa, eta gainera zigor kolpea zelaiaren erdialdean, armailaren alboko marran, Ander Larretxeak urrundu egin du, eta berriro Hernanik aterako du albokoa, hain justu Ordiziaren ensegolo errotik 30 metrora, baina beti ere albokoa Hernaniren alde. Justez egon ze kombinaketa egiten duten oroain, Jon Txotorena gibelera joan da, atzera joan da, segurazki irabazizkero, bera sartuko da edo sarraraziko dute, Ugaitzotaino baloiarekin pixkanaka, 15 leku hartu duen, lehen orain dela denbora, esango nire joan den urtean txikixiagoa zen, baina orain Mikel Perez jaso du, alboko sake luzean, iradirekin jokatu du, orain aurrelarien talkan ezkerretara zabaldu Matinkoia dok, Jon Anderrek luze, Pello Perezek ongi eutsi dio baloiari, lehen talkan, Ustazierik Matinkoia dok ezkerrera, eta ostikadatxo Ander Larretxea, baina ez du asmatu, edo kontrarian jodu, eta zigor kolpe Hernaniren kontra, beraz, arnasaldia Ordiziarentzat, lehen zatia amaitzeko, ordu laurden bat geratzen dela, beraz, 27. minutua betetzear da, ez dugu esan, partidaren hasieran, baina pentsatuko duzu, esan bali moduko aste osoan eguzkia jo duela eta gaur ere bai, egia da, eguzkia zerua garbi-garbi, armailan dagoen jendeare eguzki hartzeko modun da, gorritu alditxo bat ere hartzeko moduan, eta zorionez esan bezala, zelaia jokatzeko moduan dago, denentzat. Zelaiak betekada handia jaso du gaur, 3 armail ditu, bat nagusia eta beste bitxiki, hori bete da. Errekaldean, Beñatiradi baloia jaso du, erdialdean, uzartze ireki, ezkerretara Matinkoia dok, Ander Gutierrezek, eskura jarraitzen du Hernanik, abantaila legea adierazi du epailea, baina zigor kolpea Ordiziaren kontra. Zigor kolpea Ordiziaren kontra, eta eskura bota du, eskura sartu du esko, horrek esan dugu, txartelen bat aterako duela epaileak, eta baita txartela atere, 10 minutu, kanpora, 10 minuturako kanpora bota dute Oier Goia. Ez dakigu hor uzartze ireki hortan falta tekniko bat egin duen, edo behintzat, epailearentzat, zigorgarria zen, eta ondorioz, zelaiaren erdialdean errekaldetik, Hernanik Ander Larretxeak luze joko du, han eskasa eragiteko. Baina, han Ordiziako atzolariak bikain jaso du, kosta egin zaio, zutik irautea, baina zelai ardien dira Hernaniarrak eraso jokatzen, Oier Garmendia, kostikadatxoa, eraso kostikadatxoa, baita jaso ere berak, laguntza falta zaio lehen momentuko laguntza apoioa, Uztartze ireki eta baloia gordetzeagatik, zigor kolpea, bakarri zen momentu batean Oier, eskura jokatzen ari da Ordizia orain, ezkerregaletik, ezkerregalak, ikerkorta, baloiari ongi eutsi dio, eta orain aurrelariak tinko sartu dira, Gari Dalei,
eta orain zangoz presioa eragin nahi dio Hernani. 23 zenbakia ikusi duzue Jon Hendrik Christian Rust. Zigor kolpe Hernanien kontra. Hernaniko lerrotik 10 metrora. Eta mina hartuta ikusten dugu Hernaniko jokalaria, baina jarraitzen du. Berriro ensaio egingo du Ordiziako Benjamin O'Donnellen ensaigoa. Partiduko bigarrena. Kontraeraso antolatu du Ordizik. Eta bikain atera zaio berriro ere. Eta 30 minutua betetze ardela. 11 eta 10 hurbildu da Ordizia. Bigarren sei agindulari Benjamin O'Donnellek. Eta gainera Hagen agurrez aurre du. Jaurtik eta gozatzeko aukera. Eraz kontraerasoari etekin apartatera dio Ordiziak. Atzetik, ibeletik jokatuz. Eta orain beste 2 puntu eta markagailuan lehen aldiz aurreratzeko aukera. Ez du galdu aukera hori Hendrik Christian Rust joko zabaltzaileak. Ondorioz, 11 eta 12 Rusten gauzatzeagatik. Entzungo duzu epailea almailetan txistoa direla. Izan ere, Hernaniko jokalari bat mina hartuta eta gainera uste dugu desenteko mina hartuko zuela. Diako lagunak sartu direlako, Oaskarekin, baita Julen fisioterapeuta ere. Eta segurazki aldaketa bat egin beharko dute Hernaniarrek. Min hartuta, min desenteko hartu duelako. Partidaren 30 minutua bete dela. Esan dezagun, 10 jardunaldiko partida ikusten ari zaretela. Landare rugby zelaian. Azken aurrekoa, lehen itzuliko azken aurrekoa. Ondoren, lehen esan dizugun bezala, heldu den igandean, Hernanik Cisnerosen jokatu, Cisneros bikainari da urtengo denboraldian. Aurrealdean diardu Cisnerosek, Larrozesen jokatuko du igandean, 12 laurden gutxitan. Gogoratuko dizuegu, azken garaipena Hernanik Landaren, Pozueloren kontra erdietsi zuela, 22 eta 18, azken minutuak oso gogorrak izan zirela. Eta ikus dezagun zein den Hernaniko jokalaria. Oaskan aterako dute, Diako lagunek, eta dezenteko mina hartuta. Eta gainera lehen lerroko jokalari bat dela esango dizuegu, beraz arazoak lerro horretan. Noriega da Oaskan daramatena eta berala jabetu gara, mina handi hartu duela eta arazoak izango zituela jarraitzeko. Beraz, lehen lerroko eskuin arroina, eneko Noriega zelaia utzi behar izan du, eta orain Xabi Garmendia zelairatu da, Xabo. Oraindik hori partidaren hastapenean hasteko lekoa bilatu nahian, Xabi Garmendia. Alboko sakea, murriztua, lau jokalarirekin. Eta Ugaitz Otainok hartuko du. Eskasa motza balin bazen ere, luze jodu, Mikel Perez jaso du eskuinaldea. Baloia eskura jokatuz, kombinaketa egin aurrelariekin. Blokeka jokatuz, zartzi irekia eta gaina zioko kolpea dirazten du epaileak. Xabo Garmendia baloiarekin, uztartze irekia egin du, Matin Collado pres baloia hartzeko, ezkerrera, Antelarretxeak. Luze, Pello Perezi kontra, Pello Perezi baloia eman dio, lehen hasiera batean kosta egin zaio jasotzea, baina jaso du. Hernaniko jokalaria pres beren joko, beken sistema antolatzeko. Lehen blokeak egin du sartzea, berriro ezkerretara, Iñaki Leonetek baloia jaso du. Ongi eutsi dio, uztartze irekia, berriro eskura Matin Collado ezkerrera sartu da. Eta antxe, 20 metroko lerro sartu dira Hernaniarra dagoeneko. Ordiziaren 20 metroko lerroan, errekaldetik.
Ordizia defensan, Hernani erasoan eta talka tinkoa. Hernani aurrelariek, orain Ugatze Otañok eta Ander Larretxeak tropa egiten saiatu da, baina aldez aurretik abantaila zeukan Hernani, zigo golpea dirazi zeukalako epaileak, hain justu ere Alfonso Minatek ja agindua zeukan edo adirazi zeukan eskoarekin zigo golpea zela Hernaniren alde, eta hori baliatu du bazpare Ander Larretxeak tropa erdiesteko edo lortzeko, baina ez da ala izan, eta ondorioz zigor kolpea Hernaniren alde. Ander Larretxeak han sartu du Ordiziaren ensegulerrutik 5 metrora. Aukera aparta, albokoa jaso, albokoa irabazi, pentsatzen dugu erdialdean izango dela jaurtiketa hori, eta hor Uzartzelaxoa bildu, gogoratu behar dizuegu Ordiziak jokalari bat gutxiarekin diarduela, 10 minuturako egotzi duelako goia. Eta orain bikain jaso dute erdialdean baloia, esan bezala Uzartze irekia. Aurrean jokatzeko aukera aparta, baita jokatu ere metro bat ensegulerrutik, eta hor saiatuko dira. Tinko eta baita ensegua ere, Hernaniren ensegu aurrelariek. Hernaniren ensegu aurrelariek, esan dugun bezala, albokoa erdira atera eta okerrezpa gaude Jon Insausti intxetak egin du, berari emango digo bintzat guk. Beraz, partida parekatua espero zen bezala. Lehen zatia amaitzeko markagailuak 5 minutua dirazten du, baina gehiago izango dira. Jon Insausti Hernaniren bigarren ensegua. Eta markagailuan 16 eta 12, 36 minutu, garren minutua betetzear dela. 16 eta 2, eta beste 2 puntu gehitzeko aukera Ander Larretxea, baina oso gorrun dago ezkerriko alboko marratik, ibaiaren parean. Hori bai, 24 metrora, baina oso alburatua da jaurtiketa hori. Eta gora bai, baina eskuin agetik metro batzuetara atera da baloia. Hala ere, esan dizuegu, 36 garren minutua bete dela, Hernani 16 eta 12 ari da aurretik. Ordiziak gehien bat defentsan aritu behar izan orain arte, baina erakutsi du, edozien unetan, edozien momentutan, eskura jokatzeko trebezia daukala, eta 2-6 egin ditu. Beraz, 2-6, saiatu da Matin Collado baloiaz jabetzen, goitikako baloiaz, ezkerre galera, eskura jokatzen, jokinera sartu da, berriro Uzartze ireki eragingo dute Hernaniarrek, eskuinera zabaldu Matin Collado, gaurrelarekin jokatzen, Ander Gutierrezen sarrera gogorra, eta zigor golpe Hernaniaren alde, zelai erditik 5 metrora. Zigor kolpe desente ari da egiten Ordizia, ez dakigu denak izan diren ala ez, baina epaileak gala dirazi du, eta zalea Hernaniren alde. Oiukatzen jakina. Ander Larretxeak Ordiziaren segulerrutik 30 metrora jaurti du baloia. Bitaldeak Gipuzkoarren arteko derbia. Gogoratu, aurtengo ligako lehena dela, eta injustu azkeneko derbiare elkarrin kontra jokatuko dute ligako azken aurreko jardunaldian. Hori Ordizian izango da. Alboko sakea Ugaitz Otaño ateratzeko pres, luze, erdialdera hobeto zanik, Mikel Perez berriro balaia jaso, bikainari da, kombinaketa eskura jokatuz, Jon Otxotorena sartu da. Aurrelarien borroka horretan baloiari tinko eutxiz erori gabe horrendik, baina baroria erori zaie, Ordiziarrek lapurtuko dute, eta zigor kolpe Hernaniren kontra. Baloia galdu dute, eta horren kontra eroso azkarrean, Ordizia eskuine galetik, banango jokaldia izan da, zelaiar direna heldu dira, defensan plakaketan pikin bat utxe egiten ari dira Hernaniarra, baina hor geratu dute jokaldia. Ordizia eskuinera jokatzen, ezkerri galderan geratu dira,
eta aurrera aitzin pasa izan da Pablo Aiestarani baloia aurrera erori zaielako. Pablo Aiestarani baloia aurrera, uztartze bildua izango da. Hori segin behar du zalean, animatu. Errubian, pensatuko duzen bezala, Errubian kontaktu altuko jokoa da, eta tarteka izatea alako borrokalditxoak ulertzekoa da. Ea zein nagusitzen den, uztartze bildu honetan, baloia Hernani sartuko du, hain justu Matin Kolladok, ea Hernaniarrak orain hartu ordizia gehiago ari delako uztartzetan bultzatzen, ea gai diren baloia irabazi eta eusteko tinko. Pres Jokin Eslan eskuine galetik, eta Ander Larretxea baloia jasotzeko. Ondo utzi dio Hernani, baloia jabetu, Jon Otxotorrena Matin Kolladori, Ander Larretxea, Pello Perez ezkerre galera, Oier Garmendia sartu da, baina tinko plakatu dute ordiziarrek eskuine egalean jokatzen ari den egalak, eta hor baloia hain justu zelaia ikurrin bat du han sareetan, eta horren parean da jokoa. Hernani erasoan, berriro baloia jabetu eta Hernani erasoan. Eskura jokatuta, lehen blokearekin, Xabo Garmendia sartu da, Xabi Garmendia, uztartze irekia, baloia eskura jokatzeko modu dute Hernaniarrek, baina ez, aurrelarien talka izango da, eta uztartze irekian, ea, baloia zeinak ateratzen duen, Hernaniarren momentu, Zugaize Otaino jaso du, eta baloia goixamarran erabili dute Hernaniarrek, baina hala ere, orain ordiziak uztartze irekian bultzatu du, baina joku nahastu xamarrean gertatzen ari da, aurrelarien talka, uztartze irekia, eta aurrera pasea, aitzin pasea adirazi du epaileak ordiziaren alde. Markagailuan bete dira dagoeneko 40 minutu, baina minutu desenteko etenaldia izan da batez ere Noriegaren lesioagatik. Esan dizugu, Landarek oso sarrera polita izan duela, sarrera jendetsua, armail guztia beteta daude, baita errekaldekoak ere, eta horretaz gain ezkerreko hagen atzealdean ere, jende azutik dago, eskuini aldean ez horren beste, izan ere, mugatu egin deta, han bigunegi dagolako bigarren zelaiaren eta lehen zelaiaren artean. Azken minutuak, lehen zatiko azken minutuak, markagailua 16 eta 12, Hernanik 16, Ordiziak 12, ensaio bina egin dituzte. Bitaldek markagailuan oso parekatua, naiz eta ekimena pitima gehiago eraman Hernanik. Baloia gehiagotan izan duelako eskutan. Ordizik Bizpairu kontraeraso bikain baliatu ditu, eta hori esker markagailuan parekotasuna ea zein jabetzen den Gipuzkoan hartzeko derbi honetan. Matin Kolladok berriro moztu egin du Ordiziaren baloiaren irtzeera, eta berriro han eskuin egaldean Henrik Christian Rus joko zabaltzaileak tinko gora xamarrean blokatu dute Hernaniarrek, eta horregatik epaia adierazten ari da zigor kolpea. Adierazten ari zen zigor kolpea Hernanien kontra goixamarrean plakatzeagatik, eta arnasaldia Ordiziaren ikusi beharko da zema falta den, hori da denbora eskatzen diote epaileari, eta bukatze ardelarik lehen zatia agetara jaurtitza erabaki dute Ordiziarrek. San bezala, eguraldi paregabea, ikuskizun momentuz nik esango nuke parekatu markagailuan, tensioa dago, izan behar duen bezala rugby partida batean. Hernani pitin bat gehiago agintzen jokoan, baina Ordiziak orain arte zulo gutxi utzita. Eta zer egiten duen zigor kolpe jaurtiketa honetan
Henry Christian Rust, joko zabaltzailea. Agetara bai, agetara jaurti du, baina Langaren azpialdetik pasa denez, orantxe emandu amaitutzat, lehen zatia Alfonso Mirat, entrenatzailea. 16 eta 12 momentuz lehen zatian aurretik Hernani, bien zeu egin da, gogoratuko dugu. 7. minutuan Ander Larretxeak 3-0 markagailuratu du, zigorkolpe jaurtik eta gauzatuta. 13. minutuan Jonander Puertaseken 6 dotore egin du, 5 indarra hondi sartuta, 8 baina handik 2 minutura Benjamin O'Donnellek lehenen zego ordiziaren zat, 8 eta 5 ez dute gauzatu ordiziarrek, eta handik 3 minutura, 18. minutuan Ander Larretxea zigorkolpea gauzatu du, 11 eta 5 handik 12 minutura, 30. minutuan, tartean Noriegaren lesioa izan da. Benjamin O'Donnellek 2. segua ordiziaren zat, lehen esan bezala iesalde luze egin ondoren, 11 eta 10 eta Rustek gauzatu du, ensegua agetaratu du, 11 eta 12 eta azkenik, lehen zati amaitzeko 5 minutu geratzen direla, Joni Saustik, gintxetak, aurrelarien jokoari amaiera emanez, 2. segoen Hernaniaren alde 16 eta 12. Pitima gehiago agintzen Hernani, baina honek ez du esan nahi, errexari direnik eta gutxiago hori ere, ordiziak erabat baliatzen duelako, aukera duen guztia. Gu momentuz atxeden pixkat hartuko dugu, eta laster arte, 2. zatian itzuliko gara. Bai, ez da? Bai. Bai. Xabi, kare urbotia txiki bat. Bai, ez tarria bustitzeko. Txampaina? Eango nuke, usta trago bat. Bueno.
landari matxan, Juanen. Venga, hemen gaude, landaren berriro. Entzutel diezue, bueno. Ederki berriz landaretik, ikus entzuli hoi. Agur bero bat. 10. jardunaldiko norgeauka ari da jokatzen Hernaniko zelai nagusian. Espainiako ohorezko mailako 10. jardunaldia eta lehen itzuliko azken aurrekoa, lehen hasieran esan dugun bezala. Momentuz, markagailuan aitzinetik Hernani 16 eta 12. Talde bakoitzak binen saio egin ditu eta ikus dezagun orain aldaketarik gertatu da. Ander Larretxeak egin du erdiko sakea, bigarren zati honetan, Ordiziak aurrelariek bikain jaso dute goia, baina presio ere bai. Eta orain ezkerrera zabaldu dute lehen aipatu dugun Benjamin O'Donnell ensegu gilea, Ordiziarren jokalare tinko sartu da. Eta baloiari bikain eusten diote Ordiziarrek, Gari Dalei sartu da, talka horretan. Orain ezkerraldera berriro eskura jokatzen. Esango dizugu, zelai erditik 10-15 metrora, eskura jokatzen Ordizi zelai erdialde parean, aurrelarien talka, eta aurrera, aitzin pasea egin dute Ordiziarrek, jokalarien mardulak ere baditu Ordizik, Agustin Ortiz, 25 makia, 16 makia ere, nahiko gizon garaia da, altua, Jon Barandiaran, beraz pixua badute Ordiziarrek, eta Hernanin ez horren besteko, baina, bueno, tira, Jon Intxausti, lehen min hartuta zelai utzi behar izan du Noriega, Jon Otxotorren baloiaren jabe, zigo kolpea, 22 metroko lerroan, aurrelarien jokoa, Hernani baloia eskutan du, Matinkoile eskuinera zabaldu du, lehen bloken jokatu, orain Ander Larretxe jaso du, goitikako erasoko baloia, Ander Larretxe joduna, eta bikain hartu du Oie Garmendiak, eta handira, ensegu lerrutik, 15 metrora hor non bait, Ordiziko jokale min hartuta geratu da hemen, buruan kolpe bat hartu du, bitartean Hernani jarraitzen du erasoan, Uzartze irekian, eta Urumea Ibaiaren aldetik, ensegu lerrutik, 15 metrora, Hernani baloiaren jabe, ezkerrera zabalduko dute, hain justu Ordiziako jokalaria Uzartze irekia da, Mikel Aizpurua, buruan kolpetxoa jaso dut, eserita geratu da. Bitartean, jokoak aurrera jarraitzen du, borrokaldi ikaragarrian aurrelarien artean, eta ara ere Hernanik ongi utzi dio baloiaren jabetzari, irekia ea zigor kolpe bat eragiten duten Hernania horren bila biltza, pixkanaka hurbiltzen ensegulerura, Matinkoilea du, tarte ireki dute, ensegulerrutik 2 metrora, Hernaniarrak eta zigor kolpea Hernaniren alde, esan bezala ensegulerrutik, 3 metrora direla, hor aukera bi daude, alde batetik horrelarekin jokatu, den seioa egiten saiatu edo, egitara jaurtitzea. Bistan da, agetara jaurtitzeak, beste 3 puntu gehiago lortzeko aukera ematen du, 19 eta beti ere aldea egitea talde batentzat garrantzitsua da. Gainera, hagen ez genuk esango aurrez aurre deni, baina eskuinaldea pixka bat, baina erresa. Gauzatzeko, zigor kolpe hori transformatzeko, gauzatzeko, aukera parta du Ander Larretxeak ezker zangoz oraingoan, kaskoa kendu du, eskuin zangoarekin saiatuko da. Ez da gutxe egiteko aukera. Eta bai hoixe, baita gauzatu ere, 19 eta 12 Ander Larretxeak orain arte dena asmatzen ari da. Dena asmatzen ari da Ander Larretxea. Ez da ohikoa izaten 15koan, baina gaur lehen esan dugun bezala aukera eman diote Jon Iraolak, Pati Polidorik eta Jon Intxausti entrenatzaile, beste Igor Genua ere Espainiarekin delako, Zazpiko Errubiarekin. Eta Hernaniren 22 metroko lerroan,
Xabi Garmendiak ederki hartu du goitikako baloia, eta orain eskura jokatzen aurrelariekin. Ander Gutierrez baloiakin, Iñaki Launeten laguntza zeukan, eta orain Xabi Garmendia berriro, barne aldetik hemen alboko marraren parean, zartze irekia, eta Ander Larretxeak, gora botu Matien Collado hor da, ia harrapatu zuen, baina azkenean, seguraski, Hernanik jasoko du baloia, baina epaileak aitzin pase hori, Hernani ere aitzin pasea hori. Hemen kejaka Juan Tudela, alboko marrazaianekin hitz egiten, Bartolorekin, Gasteizko kidearekin, kexaka, esan bezala, Ordiziko jokalaria. Uztartze bildua Ordiziaren alde, jokoan jarriko du baloia Mikel Aizpuruak, eta pesatzen dugu Ordiziak berak sartzen duenez baloia, baloia jabetzeko aukera izango duela. 3 agindu ematen jo epaileak baloia sartzeko. Eta Matien Collado oraingoan epaile erne gonda, eta Matien Collado Bihurriaren falta adierazi du. Ez errespetatzea 10 metroko lerroa, berriro zigor kolpea Hernanien kontra. Zelai erdian, Hernanik ez errespetatzea 10 metroko lege hori, eta hori baliatuko du Henry Christian Rustek albora botatzeko baloia ahalik eta urrunen, gero alboko sakea beraiena izango delako. Oso urruti Kristianek, eta 22 Hernaniren 22 metroko lerroaren pare-parean Bartolok banderitxoa altxatu du, eta orain Ordizia alboko sakearen jabe bikain atera du sake hori Ander Albertik, lehen zatian zelairatu da Ander Alberti azalkariak, eta berriro zura egin nahien Ordizikoak, eta baita ate ireki ere, eskuinera orain eskuko jokoan, defentsez zorrotza Hernanik, baloiaren jabe Ordiziek, hagen pare-parean, 22 metroko lerroaren pasada dute, gainditu dute dagoeneko, baloia lurrera, barrura sartu da berriro, Ordiziko jokalaria, eta badakizue hor irekietan plakatzailearen lege hori gertatzen dela, baina Iker Kortak ez du zigor kolpea egin, eta orain Hernanikoek egin dute zigor kolpea, hagen aurrez aurrean, 22 metroko lerroan, beraz, aukera aparta du joko zabaltzaile Ordiziarrak, Henry Christian Rustek, Ordiziarra edo behitzat Ordizia jokatzen duena, eta hurbiltzeko pitxin bat lortu ezkero jakina agetaratzea, transformatzea, 15 eta 19 edo 19 eta 15 hurbiltuko lirateke Ordiziarrak. Aukera ezin hobea gauzatzeko. Momentuz, azken minutu hauetan Ordizia ari da agintzen, bigarren zatiko 8. minutua oraintxe bete da, eta ez du aukera hori galduko, ez du inolaz ere galduko Rustek. 19 eta 15 Rust zigor kolpeari esker. Tira, hau ez dago erabakita inolaz ere, partida zelaiaren baldintza izan arren, partida polita, estua markagailuan, bi taldeak ari dira ahalik eta gehien eraso egiten, aldaketa bat egingo du Hernanik, eta zelaia utziko duena Eki Aranburu eta Mikel Perez, bi jokalariak. Eki Aranburu eta Mikel Perez lan handia egin dute bie galabie, batez ere Mikel Perezek albokoetan. Iñaki Otxotorena zelaiatu da, 3. lerrorako. Iñaki Otxotorena eta Arkaitz Otaño, aurtengo ligan lehen partidua jokatuko du Arkaitz Otañok, laguntza
ematera etorria taldeari, eta eskertuko dute dudari gabe. Ordizia zelai erdiko 10 metroaren lerroaren parean, beti ere Ordiziaren zelaian. Hernani defensan, eta Ordizia erasoan. Orain baloia Asier Alvarezek hartu du, eta baita Tinko eutxi ere, uzartze irekia, eta Mikel Aizpuruak ezkerrera egindu pasea, baina eraso kostika da. Oier Remendia jaso du, eta berriro kontraerasoan presioa iteko. Oier Garmendiak bikain harrapatu du Asier Alvarez, baina Ordizia jarraituko du baloiaren jabe. Mikel Aizpuruak eskuina aldera Armailaren alboko marrara, azken orduan iritsi dira Hernaniarrak defentsa egitera, eta orain ezkerrera Ruste zabaldu du, eta Mikel Aizpuruak metro asko irabazi ditu, 10 metro irabazi ditu, eta Ordiziarrak erasoan, badoa Pablo Aiestaran, lakatu dute eta baloia aurrera erori zaie Ordiziarrei. 22 metroko edo beto tensioa dago partidan, ikusle tensioa dago, ze epaileak adierazia zuen uztartzea, eta gero han zerraldiak eta lasaitasun pitin bat lortu behar dute jokalariek, jokatu baitinko, baina lasaitasun pitin bat lortu behar dute. Kontraerasoan Ordiziak arrisua sortu du, 3 jokale ari ziren baloiaren erabilpenean, eskuin alboan, eta Hernani berandu xamar iritsi dira defentsa egitera, eta horri esker metro desenti irabazi ditu Ordiziak. Hain justu ere, Hernaniren 22 metroko lerroraino ailegatu dira. Mina hartuta Hernaniko jokalari bat, ikus dezagun. Hain justu ere Beñat Iradi da, kolpe hartu duena buru aldean. Eta berriro badoa bere lekura. Ni Beñat Iradi izan de, baina ez da Beñat, Pello Perez baizik. Gibeleko jokalaria, 3 laurdenetako. Egin dugu partaren zozketa, agarraren trasta, okatuan zenbakia, 7-0, 9-6, 7.000 eta 96, 7-0, 9-6. Badakizue meneratzen 7.000 sos gehiago ateratzeko, adarragaren tarta zozketatzen dela, eta espaldiko partez. Kantinen azalduko da. Adarra gauzotegiak, Erne, Ordiziarrik ezeko kolpe atera dutelako bikain, eta erasoan sego egiteko aukera sortu dute. Berriro ere baloiaren jabe eginda Benjamin O'Donnell, zorionez blokatu dute, gerarazi dute, aurrelarien arteko norgeok hor edo pelea edo lehia esango dugu, Jon Otxotorenak defentsa egin nahian, eta eskuinera zabaldu dute, berriro ere, Henry Christian Rust joko zabaltzailea, baina ez da defentsa makala izan. Arkaitzotaino hor erakutsi du bere eskarmentua, lehen esan dizudan bezala, lehen partidari da jokatzen aurtengo ligan, iaz denboraldi amaieran bere parte hartzea oso garrantzitsua izan zen. Bere garaieragatik, eskarmentua duelako, teknika, jakituria eta aurten ere, besterik ezpada etxeko partidetan, ongi etorriko zaio Hernaniri bere laguntza. Uztartze bildua, 22 metroko lerroaren gainean. Beti ere, Armailaren aldeko esparruan. Ordiziak sartuko du, hain justu ere lehen aipatuko Mikel Aizpuruak. Mikel Aizpuruak egingo da baloiaren jabe, baina lehen momentuan erorin zaio aurrera. Erorin zaio piken bat aurrera, eta hor Matin Collado bihurria pixka bat Oier Goiarekin, alako aurrez aurreko bat, bakoitza berea defendatuz jakina, eta orain uztartze bildua, baina Hernaniren alde, Matin Collado. Iñaki Leonetek zelaia utziko du,
Iñaki Leonetek eta Pelio Perez uste dugu, atera direla, beraz Iñaki Leonetek eta Pelio Perez Erranitik, eta Zumalabe zelairatu da, behatzi zenbakirekin aritzeko, Zumalabe, eta Matin Collado ezkerri galera pasa dute entrenatzaileek. Horta, Jon Zumalabe, Uztartze erdiko lekuan jarri da, eta Matin Collado ezkerrera pasa da. Horrek esan nahi du, beste Jokin Eslan ere erdira pasa dela, Jon Anderrekin batera jokatzeko. Andelarretxeak baloia, eskuetan. Goitikako baloia, presioak entzeko. Baina ongi jaso du, nahiz da gero pase kaskarra egin. Ongi jaso du Ordiziako Iker Kortak. Nahiz da gero pasean dudak izan. Zigor kolpea Ordiziaren kontra plakaje egin ondoren. Kontrariori eusteagatik badakizue, plakatuaren araua aplikatzen dela. Eta Ordiziak ere, 25 zenbakia eta 18 kanpora doaz, 25 Agustin Ortiz, eta Maseu Krespado Jon Barandiaran, kanpora irten dira. Beraz, jokalari freskoak nahi dira zelaian, 18 ez, barrura sartu da 18, Jaun Perez, 18 zenbaki duna zelaira sartu da. Ondorioz pixkanaka bi taldeak ikusita denbora aurrera doala, hain zuzen ere, bigarren zatiko 16. minutua bete da. Eta eta entrenatzaileak pixkanaka taldea berregituratzen, eginiko aldaketek eraginda. Alboko sakea Hernanirentzat eta goian primeran hartu dute. Bikain jaso dute, bi eskutara. Zumalabek ezkerraldera Andelarretxea, Jokin Esnal eta Luze Oierrentzat, Oier Garmendiarentzat, Uztartze irekia. Andelarretxea bera zabaldu, Zumalabe, Joni Saustin Txeta, baloiaren jabe, irekia antolatuta, Andelarretxek eskuinera, eta hor diar dut Hernaniarrek. Eskuinaldean, albokoraino eritzi dira, 20 metroko lerroraino, eta han alboko sakea. Ordiziaren alde, kontraerasoan Ordiziaren Oier Garmendia min hartuta dago, ezin du korri egin, beraz, atzera joan behar izan du Matin Colladok, Erne honek edozein gauza egin dezaketa. Bikain plakatu du Matin Colladek hasiera batean, izan ere, Pablo Aiestaranek ongi jaso du baloia, Ordizia agintzen, Uztartze irekia, zigor kolpea Ordiziaren alde, nonbait aldamenetik sartu da eta Oier Garmendia lehen min hartuta zegoen Oier eta orain ere egin duen jokaldi honetan gehiago hartu dute. 20 metroraino urrundu dute Ordiziarrek presioa, alboko sakea izango da. Alboko sakea, azalkariak, Ander Alberdik aterako du, jokalari mardula, azalkaria, azkar atera du, pixkate ez usten harrapatu nahian Hernaniarrek eta hala egin dute. Oraingoan Rusti tokatu zaio, gokitu zaio Uztartze erdiaren lana egitea, eta Oier Garmendiak zelaia utziko du min hartuta. Eta gutxunen nabarmena izango du Hernanik, lehenen horiega izan du, orain Oier Garmendia partida gogorra da, biztan da. Oier Garmendia jokalari txikia, baina bizkorra eta tinkoa da, eta beti burukarako prest. Pablo Aiestaranek baloia hartu du, ireki eragindu, eta orain bigarren zatian zelairatu da Iñaki Suso baloia jaso du, irekia berriro, Ordiziaren alde. Eta zigor golpea adierazten ari da epailea, alaxe gertatu da, atzea. Rus
Rus eta Matxin Kolladoren arteko nola esango genuke, halako borrekalditxo sutsua, baina zigor kolpea Ordiziaren alde, Ordiziari da pixkanaka agintzen partiduan eta horri esker beste 3 puntu markagailuratzeko aukera. Lehen ez dugu aipatu, baina Ordiziko Kepa Zamakola 5 emakiduna ere zelaian da. Oier Goia ere zelaian da, beraz 3 aldaketan 4 egin ditu zerak. Ordiziak Aindar Alberdirekin batera, eta Rustek hartu du albora botatzeko ardura. Eta Ordiziaren kontra zigor kolpea orain. Ordiziaren kontra zigor kolpea, hain justu ere, Alfonso Miratek zigor kolpea, baina Uztartze bildua izango da. Zagon beste bi jokalari zelairatu dira Ordizian. 5 zenbaki duna Kepa Zamakola. Kasigia jokalari guztiak aldatu dituzte bitalde, jokalari guztiak. Batema faltako da oraindik, baina 20 metroko lerroaren gainean Hernaniren zelaian. Eta Zumalabek sartu du baloia. Ande Larretxeak gorantz defentsa postika da. Hasiera baten Ordiziak ez du jaso, bai aldiz Hernanik eta aurreagoa Zumalabe baloiaren jabe. 10 metro aurrera egin du Zumalabe baloia eskutan dula, aurrelarien laguntzarekin. Xabi Garmendia baloia jaso du eta baita irekia eragin ere. Pixkanaka zelaiaren erdira hurbiltzen Hernaniarrak, baina Ordizia ez dago amore emateko pres. Markagailuan asko hurbildu dira, hain zuzen ere 4 puntura jarri dira Ordiziarrak, eta ohartu da Hernaniko zalea, bultzada pixka da behar duela Hernanik eta entzuten duzue. Behin eta berriro. Eraso postika da gorantzakoa Hernanik eta baita lortu ere metro ugari. Ordiziak hasiera baten ez du baloia jaso, baina gero bai. Irekia eragin dute, beltzek, gaur beltzez ari direlako Ordiziarrak. Alberdi tinko sartu da. Ireki eragin eta orain eskuinera zabaldu dute, baina hasiera baten ez dute kontrolatu baloia Ordiziarrek. Rustek baloia lurretik berdeunetik jaso du. Horrek eman dio aukera metro egiteko. Orain hasi dira Ordiziarrek eskura jokatzen, Gibeletik, baina Hernaniren alde izango da Uztartzea baldin eta jokoak ez badu jarraitzen. Abantailege aplikatu du Hernanik eta Ander Larretxe gorantzako baloia eta marka adierazi du, ez ba? Ez du eskatu. Ez du eskatu Ikerkortak. Eta ondorioz, baina baloia bai. Benjamin O'Donnellek erazu defensa postika da jodu eta orain bikainatu Asier Alvarezek. Gero eta joko esango genuke nahastuago ari dela gertatzen. Zangoz jo beharra, urruntzeko baloiak. Eta orain Hernaniaren Ordiziren zelaian dira. Eten dago jokoa, Uztartze bildua izango delako. Ordiziaren 20 metroko lerrotik 5 metrora, beraz 27 metrora. Armailaren aldean, Armailaren alboko lerroaren parean, baina betire 5 metrora. Eta Zumalabek sartuko du baloia, 3. lerroan bi anaia, Iñaki Atxorretorena eta Jon Otxotorena, Ander Gutierrezekin 3koa eginez. Ordizian lehen lerroa sendotu egin du, bigarren zati honetan, bai behintzat, gorpuzkera eta kiloi dagokienez. Eten da, joko esan dugun bezala, bigarren zatiko 25 minutua betetzear,
Eta lehen esan dugun bezala, 19 eta 15, 4 puntuko aldea du Hernanik, baina hori oso gutxi da. Ordiziak edozein unetan, arriskoa sor dezakelako, hala erakutsi du behin. Orain minutu batzuk, hasi da pixkanaka bere zelaitik ateratzen Hernani, baina lehen aurreko minututan Ordiziak tinko egindu aurrera. Eta tensioa dago markagailuan, Hernanik irabaziko balu, ligako lagorren garaipena litzateke eta parean jarriko litzateke Ordiziarekin garaipenetan. Zumalage, baloia eskuetan duela, eta zigor kolpea beheratzeagatik, Ordiziari adirazi dio, uztartzea beheratzeagatik, epaileak egin duen keinua dela eta. Uztartzean zigor kolpea adirazi du eta Hernaniarrek agetara eskatu dute, Eander Larretxeak zer egiten duen jaurtiketa honetan. Markagailua desoreka lezake eta pikin bat urrundu, lortu ezkero jakina, agetaratzea. Orain 4 puntuko aldea du Hernanik, beraz 8 puntuko aldean jarriko litzateke eta gutxenik Ordizik ensegua eta transformaketa inberko luke puntu batera jartzeko. Baina hori balizko kontua dira, balu eta balitz elkarren ondoan dabiltz, badakizue. Isiltasun ikaragarri landaren, Ander Larretxea jaurtitzeko pres. Badoa baloia, agetara eta bai, Ander Larretxea eunetik asmatzen ari da gaur. 22 eta 15, Ander Larretxeak esan dugun bezala, agetaratzea lortu du, partidaren 26. bigarren zatikoa jakina, 26. minutuan. Eta 15 eta 22, horrek esan edu 7 puntuko aldea lortu duela Hernanik eta berdintzeko behintzat, ensegua eta transformaketa inberko luke Ordizia. Jon Otxotorrena, baloiaren jabe, gaur lan handia egiten ari da Otxotorrena arteko zaharrena. Eskuine galean, Urumearen aldetik, aurrelarien arteko borrukan. Baloia Zumalabek atera du, eskura jokatu nahian, lehen blokeak, Hernaniaren blokeak sartzea egin du eta zigor kolpea Hernaniaren alde. Epailearen agindua behiratu behar du, jaz ditugulako kasik ezagutzen jokalariak ere, baina bere adierazpenak eskua bera egindu epaileak, eta suposatzen da, edo baloia estaltzera jodula, edo ez duela ateratzen utzi behar bezala baloia, guk egia esan ez dugu ikusi, horregatik ari gara, intuizioz zer gertatu den ari da zen, epailearen agindua hori izan baita. Eguzkia juntzaigu, jun edo bintza eguzkia goian egongoa, baina bere eragina desagertu da itzala da landaren, dagoeneko, hartxaldeko 5 eta hori dira, beraz, gizue, dagoeneko azkar iluntzen du, eta garbi hartu dute, hori Ordiziak egin duen plakatzea ona izan da, ez dago legez kontrako deus hor. Baina Hernani jaso baloia eta Matin Kolladori horri zaioa. Hasiera batean gainditu dut, altxatu ere egin da, hori zigor kolpea da. Matin Kolladok egindako zigor kolpea izan da, plakatu eta zegoela ez duelako baloia utzi eta altxatu egin delako. Ordizia erasoan, uztartze irekia, beltzen alde. Goierrikoen alde. Baloia kostazio pixka bat ateratzea Alberdi, baina lortu du ateratzea. Alberdi ez, Gari Dainik. Eskuine galean, Erruztek atera du baloia, eta eskura jokatzen hasiko dira Ordiziarrak, baina Hernani ez dago amore emateko pres. Berriro, eskura jokatuz eta injustu ere, Iñaki Susok eraman du baloia eskuetara, jokalari batzuk baira miartuta, Erne, Ordizia erasoan delako, eta Hernani kosta egingo zaio defentsara jaistea, baina
Karen burruka aparta han aurrerien artean zigor kolpe Hernaniren kontra, Ordiziak biziki jarri du jokuan, azkar, hori da, Ordiziak egin behar duena orain, Hernani kontraerasoan lotan harrapatu, baloiaren jabe dira, aurrelarien arteko norgehiagoka, eta Ordiziarra badoaz, aurrera pixkanaka berriro ere, Benjamin O'Donnellek baloia hartu eta ongi utzi dio. Urbiltzen ari dira pixkanaka Hernaniren 30 errora, zigol kolpea berriro Hernaniren kontra, eta hau ez badut Hernaniarrek eteten. Txartzel horia gainera, txartzel horia aterako du Marti epaileak, Alfonso Mirate epaileak, txartzel horia atera dio okerezpa gaude Jon Zumalaberi, falta teknikoa egingo zuen, segurazki, eta orain bai, aldaketak egin beharko dituela postu iragokienez. Izan ere, Jon Zumalabe behatzirekin ari zen, o behatziren postuan, uztartze erdia, eta hor berriro beste norbait jarri beharko du, funtsezko postu bat delako. Pensatu dugu, Matinkoiadok jarri beharko dela berriro, behatzi zenbakiarekin, eta orain, uztartze irekie kontuan hartuta Ordiziarre pixkat ikinbak eixeago egintzen dutela eta behi esartuko dutela baloia, uztartzea eskatu dute, oinetakoak edo botak ongi garbitu, irristez egiteko, eta Ordizia urbiltzen ari da pixkanaka, lehen esan dizuegu 7 puntuko aldoa duela Hernanik eta hori edozein momentutan pareka dezake Ordiziak ensaio bat egin ezkero. Dena pres, baloia Iñaki Suso jarri du, eta zigor kolpea Hernaniren kontra uztartze horretan, uztartzean Xabi Garmendia galdetu dio epaileari zergatik eta beheratzeagatik, pesatzen dugu, eta berriro Ordiziak uztartze bildua eskatu du. Badakizue, hiruzpalau falta egiten baditu Hernanik, Hernani! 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 8 minutu partida amaitzeko. Ordiziak aukera dotorea du, baloiaz jabetu, eta ireki ezkerretara, baina ez du pase hona egin, hala ere jarraitu du Rustek, eta Ordiziak seiora egitea doa. Ordizien seguru lerroraino ailegatu da iaia, ezkerri galetik, han banderinaren parean, eta Hernanik ez badu defentsa egiten, Ordiziarrak trinko sartuko dira. Hain zuzen ere, aurrera hori zaio Ordiziarrei. Ze aukera paregabea galdu duen Ordiziak. Ze aukera paregabea galdu duen Ordiziak bere 3. ensaiu egiteko. Egia esango dizuet, ensego lerro gainean ziren, metro batera asko jota, erason ari ziren aurrelariekin, eta baloia ezbaita borobila, eta borobila izan da ere, segurazki bati baino gehi horririko litzaioke, eta orain zoritxarrez Ordiziarrentzat aurrera joan zaie, eta Hernaniarrei pixka bat segundo batzuetan arnasartzeko aukera. Era bat itzaldu da, eguzkia joan denetik. 7 minutu geratzen dira, jokua eten da, Hernaniren enseo lerruaren gainean edo paren esango genuke. Eta orain uztartzea 5 metrora egin beharko dute, enseo lerrutik 5 metrora beraz. Ikusi beharko zein nagusitzen den, aurreko 8 arteko norgehiagokan. Partidua esan dizugu 22-15 da, Hernani aurretik. Bigarren zati honetan Ordiziak zigorkolpe bat gauzatu du, baita Ander Larretxak, 2. Larretxak dena asmatu du gaur, gokerezpa gaude, eta nire oroimenak gutxe egiten ezpadit. Eta orain ikusiko dugu, eraz uztartze horretan, zerbait ikusten badugu, hemen ja itzala gertatu da, eta kosta egiten ze ongi ikustea ere. Hernani sartuko du baloia jakina Matinkoiado, lehen esan dugun bezala uztartze erdia da, orain Zumalabe kanporatu dutelako marmentuz, baloi hori eustera bakitu Hernanik,
metro batzuk egitea aurrelariekin, eta aseguratzea albora botatzeko aukera hori. Baita urrundu ere, defentsan eta albora atera da, epailea Marrazainak banderatxoa jaso du, eta denbora pasatzen da era horretan, hori Hernanien alde izango da, denbora pasatzea. Ordiziarrentzat ja pixkanaka tensioa izango da, ze 5 minutuan ensaio bat egin beharko du, edo zigor kolpe 3 jaurtitza etzaigu oso zea egiten. Alboko sakea zen, baina epaileak adirazi du. Uztartzea adirazi du, okerrezpa gaude. Bai, baloia beren aldea bota dutelako Ordiziarrek. Eta hori, ez da legezkoa. Erdira bota behar da, edo gutxenik abantaila txiki batekin. Eta hori ikusi du epailea, beraz, alboko marratik, Urumearen aldetik, 15 metrora uztartzea. Maitin Kolladuk sartuko du baloia, eta irabazizkero urruntzeko aukera izango dute Hernaniarrek. Lurrer hori da uztartzea, logikoa da, ja zelaia biguina baldin badago, zenbat eta gehiago zapaldu, orduan da, biguinago izango da berdegunea. Eta berdegunea diot, nahiz eta goldeak izan eta zelai osoan jaia berdea da nagusi. Lehen zelaiko argiztadura nahiko eskasa da, baina hala ere, piztu da. Arauzko denbora amaitzeko 4 minutu, baina segurazki minutu pare bat gehiago luzatuko du gaurko epaileak, Alfonso Mirate. Hernanien aldeko oiua, eskuinera jokatuz Hernani. Metro batzuk irabazi dituzte, eskuine alboko marraren parean dira. Beti ere, Hernani baloiaren jabe. Aurrelarien arteko norgehiagoka, esango genuke 22 eta 10 metroko lerroen arteko norgehiagoka dela, eta baloia zara dute eskura. Sartza erabaki dute Hernaniarrek, atea bilatzen aurrera hori zaie, eta gainera Ordizia jabetu da baloiaz, beraz beraio dute aukera, eta kontraerasoan Ordizia min egin dezake jokaldi honetan. Aurreraekin jokatzen, hain justu ere, bigarren zatia zelaiatu den Kepa Zamakola sartu da tinko, eta horren ostikadatxoa, eta ensaio Ordiziarrek erasoko ostikada jo dute eskuinaldera, ez dut ikusi nor izan den, baina oso ostikada teknikoa, eta enseko lerroraino ailegatu dira, ensaioa eginez. Eta lehen parekotasuna baldin bazen jokoan eta markagailoan, eta gehiago hemendik aurrera, 22 eta 20 Ordiziarren 3. ensaioa. 3. ensaioa Ordiziarrek eta oraindik badituzte Ordiziarrek minutuak 3-4 minutu hurbiltzeko ez, aurreratzeko markagailuan. Orain jendeak errespetu eskatzen du eta isiltasuna. Ordiziak jaurtiko du, Rustek hain zuzen ere, eta Hernaniko zaleak kiroltasuna handiz, isiltasuna eskatzen ari da. Rust prest baloia ostikatzeko. Hendiaz piztian eta sartu egingo du. Ez du agetaratu, ez du agenatetik pasa baloia, oso aldamenean zelako. Armail nagusiko alboko marraren parean zen, eta orain zer, Hernanik bultzada pintzat badu. Aldaketa Ordizian, denbora aurrera doa, baina ez da maituko, eta hande Larretxe jarriko du partida jokoan edo baloia, eta Ordiziak aukera izango du jabetzeko. Eta Ordizia aldaketa bat egingo du, okerrezpa gaude aldaketa horretan joantu dela, Ordizia jabetu da baloiarekin, joantu dela gutxi duzelaia,
Eta bai Ordiziarrak erasoan, eta bai Hernani defentsan erne ibili beharko dute, gaurko partida honi etekin ateratzeko. Momentuz Ordizia badu defentsako puntua. Hernani Ordizia eskura jokatzen, eta Hernani defentsan. Baina baloianen jabe horrendik Ordiziarrak, Uztartze irekian. Irekia eragin dute eta albora atera dute Ordiziako jokalaria. Arauzko denbora betetzeko minutu erdia. Eta Hernanik ligako laugarren partida lor dezake. Horrentxe amaituko da legalki partida, baina uste dugu beste bizpairu minutu ere emango dituela, luzatuko duela. Hernaniren alde alboko sakea. Hernaniren alde alboko sakea, Ugaitzotaino gaterako du, luze, eta Ordiziaren lapurtu dute. Ordizia lapurtu du baloi hori, eta seguro eskura jokatuko dutela. Aurrelariek lehenbizi, metro batzuk irabazi, eta Ordizia aukeran da, Armaileko egalera, zelai erdian, 22 zenbakia, Xavier Fajardo blokatu dute, Uztartze irekia, borroka handia, Ruste baloia ezkerrera, aurrelarien jokoa, partida amaitu da ofizialki, baina minutu pare bat gehiago izango da, seguro. Ordizia ezkerrera, ederki defentsa ona egin du Hernanik momentu honetan, zelai erdian,